Latinoamerikatik bidaiatzen egon nintzen, eta bertan ikusi naben, bitzigintzan asko erabiltzea biela makrame teknika, eta kaleko salmenta bai asko ikusten zen, eta Euskal Herrian nik azoketan, igual azoka artisau azokaren baten ere ikusite dekot makramea, baina oso gutxi. Nekon asko ikusite, teknika hori makrame teknika bertan ikesten naben, Latinoamerikan, eta nik izten leire eta bizo lagunega, eta nik izten berape makramea egiten bastek izela, eta orduen proposatu nintzen, ia abiatuko ginen proiektu baten, makrame teknika einaz, gero aurreratzu hau naizta sartu dugun baitek akorratza eta beste teknika batzuk joan gara probatzen bebai, baina gehien bat zentretan ga makramean, eta holan hasi ginen proiektua. Eta purka-purke hasi ginen mundu horretan sartzen, eta gure bitxi propioak sortzen makrameai jarraitzen, eta bai belarritxeko pila bat, pultzerak, koilarrak, hori ez. Igual hemen hainbeste duten estan teknika horrekin jende artera zabaltzeko edo asmoaz. Hori, inspirazioe sortzen dugu, azkenen gure barruko energiakin, naturan inspiretan gara askotan, eta hori ez. Idea ezberdinek hartzen dugu leku askotatik, eta hor sortzen dugu. Gure marka Malur deitzen da, eta horrek ez da nahi asko deko, ez da? Gero gure piestetan, adibidez, gure piezariko lan berezitzuenak ero gehizten erabili dugun irudia izan da ostoan irudia. Ostoak genio guztela bai belarritakotan, bai pultzeretan, bai koilarretan, asko erabili dugun irudi bat izan da, nahiz eta gero forma desberdina eta kolore desberdina mondotzegun, bai berak bai nik oso teknika nahiz eta berdina izten, diseinu ero desberdina deko guztien, eta kolorea bai oso desberdin olan batzen dugu. Eta bisek ustartzen dugu, azkenen askoz aberatxago egiten duguna Malur bera.